orokorrean daukagu, ezakit, kultura pixkat gehiago, ba, arratsaldean joan zerbait atzera, edo zerbeza bat, edo kafea, edo dena delakoa, eta askoz ere, ba, denbora gutxiagorekin plan bat aurrera ateratzea. Ez? Ba, orduan, espontaneidade hori, bai faltan botatzen duela. Kaixo, ni Munia Elmarjum naiz, lakuntzarra, eta orain Dinamarkan nago, Arusen, bizitzen. Hemen egon naiz ikasten, masterra, eta gero lanean geratu nintzen, eta ba, guztira bi urte eta iai erdi egon naiz hemen. Ba, orain nabil lanean hemengo enpresa baten, egiten dituzte kontrol sistemak, energia berriztagarrientzako, ban badidez eguzki panel batzuk edo ba, kontrolatzeko, gandik datuak jaso, analizatu, optimizatu guztiak egiteko, baina ni naiz komunikazioan espezialista, orduan panik egiten dut komunikazio lanak. Hemen biztina dizen hiri hontan, ba, da pixkat ditu 300.000 biztan lehen guru, eta da ba, nahiko lasaia hiria izan da. Eta ba, denek bizikleta hartzen dute, bizikleta erabiltzen dute asko, hori asko gustatzen dut ere bai herbeiretan, eta orduan hemen ere espero nuen asko gustatzea eta asko gustatzen zait. Eta ba, hori, ba, pixkat lasaitasuna eta egia esan ba, eguzkia gertzen denean mundu guztia ba kalera. Next, konektatzen gaitu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.